Eibar kantuan izan dela, ba, Eibarko identitate kultural horretan ba, ekintza eta jaialdi oso garrantzitsu bat, ez? Bai. Eta gauza garrantzitsuak ba, herriaren identitate kulturalean ba, geratu egiten dira, hor daude, ez? Eta pasadira 10 urte, eta ahaztuan ez erortzeko, ba, ikusi genuen ba, ba, Felixen impulso horrekin, eta nik esan nuela, ba, antolatuko dugu musika eskolatik, ba, impulso horrekin ikusi genuen ba, altzala berpiztu, ez? Berreskuratu, ba, urte gehiago ez pasatzeko. Ze bestela, ba, identitatean daude, dago, baina belaunaldiak pasa, ba, ba hor geratu daiteke, ez? Ahaztu daiteke. Ni beti nago ideakin honek sarroka gaztiekin, osea, encuentros intergeneracionales. Gu dakau Eibar, osea, musikako geuzak asko. Ta hori pizkat eoteko. Bai, ja. Kasualidades, ba ni ere bai ideia berrinarekin nengoen, ez? Bera ezagutu aurretik. Orduan, ba hor izan da sinergia hori, ez? Honek ezagutu nuen, bera zeukan idei bat, nik nahi nuen hori egin, eta azkenen bukatu dugu ba, Eibar kantuan. El fletxazo. Bat egiten. Osea, hori da historia eta horrela izan da. Aste ginen zerotik. Ez genekien, nortzegoen prest abesteko, nortzegoen aktibo. Ba, genekien, ze koro zeuden herrian, koroak bai, baina gero ez genekien, zekoa, ia 10 urte pasa dira. Orduan, Felixen laguntzarekin, eta deitu zion Bastidari, Trio Medianotxeren laguntzarekin, ba, beraiek hasi ziren, gehien bat, ba, solista hoiei, ez, guen dela 10-15 urte jaialdietako solistei, ba, deitzen, ea nortzegoen prest eta nor nahiko luken, ez? Ideia botatzera, ez? Baina aktibo Trio Medianotxe bakarrik, eh? Aktibo Trio Medianotxe. Vicente Ramirella Lagaseban. Bai. Baina bueno, hor da hor, eh? Baina urt ilabetea daramatzen saiatzen. Bai, da betiko moite da itzen dabe. Bai. Berbaz. Eibarko fenomeno batekin, Vicente Ramírezekin, joie, Vicente, tenemos que hacer esto, tal, una institución, el que más sabe de canto, Eibarren, el que más sabe de canto. Benjamín, la bestia Bastida, Benjamín Piscat, gogorra zuen, que no, que sí, que yo no voy a cantar ahora, que mañana, al final, convencido y tardado, gero, bera, Vicente Maribik in Voces y Cuerdas, gero deitzu dugu badiolaria dugu plantxikua, eta gero Trio Medianotxe, horre laurok, ba, ona... Lortu genuen jendea. Eibarren haitxezan, nire haitxa gaztia zanean, tatan, kuadrilla guztiak joaten ziren tabernetara, beti kantuan. Osa, txikituaki, baina kantuan, beti, danok, taberna guztian. Da gero, hasi izan be, guztua, hor, Latinoamerikoako kantuak eta horre gauzo, Mexikokuak, Kubakuak, eta beti egon da hori guztua kantatzeko. Hombre, beti izan berri bat pixkat internazionala, ez? Bere sorreran ere, bai. Bai. Nik uste tori da el alma musikal ere, bai. Eibar da kaseo zer? Ez dakit zeo zer. Zergatik Latinoamerikako zaletasun? Etorri jentia juin da, igual, estrangerua eta etorri izan Eibarrera eta horre, oie, honek kanzion abanerak eta horre. Bai, danetik kantatzen. Internazional puntu txori ez da. Bai. Beste herritan nik uste herri euskaldunagoa etan, ba ez da gertatzen, ba jaialdiak dira, ba musika soilik euskaldunarez. Azkena bai. Ez. Gaina nahiko genuke publikoak ere bai abestia, eh? Bai, Enbidiojo San Juan izango da. Ideia da guztiak elkarrekin Enbidiojo San Juan egiten. Bai. Eta bestela bakoitzak bi, bai, oso desberdina batetik bestera eta... Bai. Da, omenaia pizkat, omenaldia bat... Hori da ideia, berpiztea, baina omenaldi bat egitea ez daudenei, ez? Horain egin aldugu, ba, egontzelako, ez? Eta hori da, idea. Felix hasieratik esan zuen omenaldia nahi zuela egin, ziak elkartu eta Eibar kantuan sortuko dugu denen partaidetzarekin. Azkenean bakoitza da garrantzitsua, ez? Bakoitzak aportatuko du dana eta daukana.